baso bat lapur, beste bat maingu. Literaturak berezko unibertso bat sortzeko aukera ematen dio idazleari. Irrealak bezain sinesgarriak izan daitezkeen istorio magikoak munduratzeko. Gaurkoan, ahots propioaren bila dabilen neskatila baten barnebidaia arituko gara Antxine Mendizabalekin. Berea den Katona izeneko eleberriaz mintzatzeko. Katona, bigarren eleberria, Bai, zazale ederra. oso ederra. Ana Joan ilustratzaile valentziarrak egina, eta bai, sekulako sorpresa hartu nuen jaso nuenean, ez dakit ikusi nuen emakume gazti hori, liburuko protagonista ikusi nuen, berehala. Natura, magia, denetak dauka, azal honek. Bai, suzko hile hori, ez da, begirada, ez dago triste, ez dago pozik, misterio txuxamarra. Bestelako estilo oso ezberdin baten dakarzu, bigarren eleberria, Antxine. Bai, aldatu beharra dago, ja, onuzkio errepikatzeko ere ez gaude. Niri gustatzen zait gauza berriak bilatzea, naizek eta egokitzea kostatzen zaidan, eta, bueno, ariketa berri bat izan da, dana berria izan da, kasu honetan. Argitaletxea be, aurreko odolekoaken itzulpena Konsonik argitaratu zuen. Badalako argitaletxe ezberdina, hitza da distantzia laburrak eta feminismotik eta saiatzen dana bere obrak elerazten geuri, ez da? Bai, aterpe berri bat izan da, ezagutzen nituen, eta gero halako kasualidade bat izan da, ez? Momentu honetan nahi izan dute hildo berri bat martxan jarri, euskerazko originalekin, eta, hiru idazle elkartu bera, Danele Zurrugarte, Ixi Arrozas eta hirurok, eta pixka bat, hortxe, gertatu dira kasualidade mordo bat, eta uste dut, Konsonira ondo egokitzen da testu bat dela, eta oso ondo hartu naute. Hitz egingo dugu, liburuari buruz noski, baina esan duguna, fantasia asko egongo da, bidaia bat egongo da, pertsonaia nagusi bat egongo da, eta jende asko eta leku asko eta lagun asko inguruan, zeuk izan dituzun moduan, segurazki idazketa prozesu egiten egon zaran bitartien. Bai, nire lagunak jende asko eukidut, baina etxetik ez naiz asko irten. Eukiditu dahan mamu izaki fantastiko aingeru guardokak beti bizi izan dira nirekin, nire etxean daude beti, eta ez pentsa asko irten naizenik, baina bai, konpainia osoan egon gara, ni eta etxeko guztiak, bateko aingeru guardakoa, bestetako sorginak, bestetan txerren, bai, akonpainamendu handia izan da. Eta lagunak eta sare hori, eskerronen atalean besteak beste, bai, patuko dituzu, inguruan izan diren lagunak, eta laguntzen eta bultza egiten, eta euretako bat batuko zaigu gero elkarrizketara. Bai, Dorleta Kortazar izan da sorgin laguntzaile horietako bat, protagonistari gertatzen zaion bezala, eta berak ekarri dizkit, ipuiak, balarak, berak ere iriki dit mundu berri bat. Neskatila forma honekoa izango zela iragarri zuen Andre Maistrak, palankanan eskuak garbitzen zituen bitartean. Eskumuturra eta orkatila neurri berekoak zituen. Antxine, bazen behin, Katona. Bai, bazen behin Katona izeneko ipui bat, novela baten barruan. Ipuin luze bat, novela baten barruan, hasierarekin bazen behin, amaierarekin, amaiera onarekin. Bai, aitortza bat egiten da eta etorkizunerako asmo bat. Eta Katona, hasieran, pistak eman da, eta gainera izenari dagozkion adiera ezberdinak erakutsita be bai. Bai, bazpare, nik ere ikasi izan ditut, ez nahi hitza ez nuen berez ezagutzen, salbuta gure haurtzaroko dona Katona ura,
Gero ikasi nuen zala gure zaharrek, eskolara eramaten zuten lehenengo liburua, eta gero jakin nuen Azkueren hiztegian Katonak ere beste esanahi bat zeukala, eta horixe hildakoak lurperatzeko erabiltzen zen liozko izara da baita ere Katona. Liozko soinekoiek emakumiek bestelako egoera batzutan ere erabiltzen dituztenak, ezkontzetan eta, esate baterako, maitasuna gure bizitzan ze zentrala dan? Bai, zentrala da, edo nik behintzat aitortuko dut liburu honetan nire bizitzaren erdigunean jarri nahi izan detela. Batzutan hor, baztar xamarrean uzten dugu, eta, bueno, momentu honetan, nire bizitzako une honetan nahi izan dut, maitasuna nire bizitzaren erdian jarri. Maitasuna, hala ere, berrikusitako maitasun bat, naiz eta esan dugun moduan, ipuin moduan datorren, eta ipuin luze bat kontatuko zaigun arren, liburuan. Bai, maitasuna leku horretara iristea ere ez da erresa. Proba asko pasatu behar izan ditu protagonistak, jaiotze eta heriotza asko ditu, eta maitasuna, beti nahi izan zuen maitasuna, somatzen zuen barruan, maitasunaren hazia bazuela, baina kosta egin zaio protagonistari, eta bai, proba asko gainditu behar izan ditu, eta puntu horretara iritsi da, momentu honetan. Gero zer gertatuko dan, asmo horrekin idatzita dago, eta protagonistak ala bizi du. Ze berezia den protagonista? Irakurlearentzat ze berezia den, eta sumatzen dugu, eta sumatu daiteke idazlearentzat gehiago. Bai, idazleak ez zuen ezagutzen protagonista hau, badu idazlearekin antza handia, baina idazleak somatzen zuen protagonista honen arimara, barrunbetara iristeko beste idazkera bat beharko zuela. Ez digulako hitz egiten bakarrik begibistan dauden gauzei buruz, ohiko gauzei buruz, egunero gertatzen zaizkigunen gauzei buruz, eta hortan badute antza idazleak eta protagonistak, ez? Ikusten ez diran gauza horiei oso konektatua bizi da, eta orduan mundu horretara sartzeko ikusi detenen argizpi bat, ate bat, hor sartu da idazlea, sartu da idazlea, batzutan hor tarte horiek, espazio horiek guztien ditut, eta hortik aurrera badana magia izan da. Eta erabilidan formula hoxe bera da, zuk esan dakoa, bazen behin, ate hori irikita, puskatu da espazioa eta denboraren koordenatuak, eta hor dana da posible. Hirugarren pertsonan hitz egingo digu. Idazleak sentsazioa daukagun arren une oro, bera dala. Bai, jolas hori egin dut eta baita izenarekin ere. Idazlea eta protagonistaren idazlean artean ere distantzia txiki bat mantendu dut. Ze azkenean, bat datoz batzutan, gehienetan, beste batzutan bereizten dira, ze fikzioa hoxe da, ez? Norberaren gandik hartutako horri beste dimensio bat ematea. Azkenen batek ez daki zer dan, zer ez dan. Baina, fede aitortza badala esan dut hasieran, nik erabaki detelako momentu honetan, hau dela nire bizitzako ipuia, eta hori sinistu nahi dut komeni zaidalako. Jolas hori egongo dalako eta simbologia hori egongo da, eta euskal iruditeria, eta mitoak, eta geure ohiturak, eta geure usadioak, eta geure dantzak, eta geure umetako doinuak eta bar, zelan osatzen da honelako puzzle erraldoi hau? Ez dakit, egia esan ez dakit. Esan deten bezala, ate batetik sartu eta deskubritu hor dana dagola. Eta hor dana dagola esaten detenean uste zerikusi handia duela haurtzaroarekin, horregatik hain justu etorri gara Lurdesko Ama garai batean eliza honetara, Pagotako eliza honetara, ze haurtzaroko doinu horrek bizipen haiek munduan egoteko leku ark eman dit bidea novela egiteko. Bastakit umedetako sinismen haiek, umetako irudimenura, umetako eldarniak, batzutan beldurrak. Egia esan oso haurtzaroakin asko konektatu behar izan dut hau egiteko, eta haurtzaroak ekarri dizkit berriro hemen eta Aldameneko ikastolan abesten genitun abeste guztiak, ohitura guzti horiek hemen izan zuten hazia.
garai bateko umeak ikastolan euskaldundu ginean, naiz eta euskara etxetik ekarri. Baina hemen ikasi genuen aberri bat gendula, eta nire kasuan aberri hori ipuiez ipui eta abestiz abesti sartu zen. Hemen abestu besterik ez genuen egiten, ipuia kontatu eta abestu, txalo egin, txaloa jo. Eta orduan, ume horrekin konektatu detenean, beste ate guztiak iriki dira. Uste, haurtzaroan dagola pixka bat giltzarria. Nire kasuan Zuntzuren Elarte Lagerraren edizio txiki berezia ekarriet. Eta hemen bigarren mendeko liburua da, eta bada estratega militar txinatar oso famatua, baldintzatu duena orain arteko filosofia militar guztia, eta badio edozein soldaduk bere gain eduki behar duen liburu bat dela, eta egia da, eta liburua bera, esatu du bere burua autolaguntza liburua bezala, eta horren kontrara iruditzen zait liburu hau badela gaur egun bizigera gerra hotzen kontekstu batean, eta kontzientzia hartzeko gerrara garamatzaten agintari horietan buruetan eta erabakietan dauden arrazoiak eta baldintzen jakitun izateko liburua proposa dela. Hasi ere, hasiko delako neskatiltxu baten jaiotzarekin, liburua. Baina esan duguna, eta fantastiko hitza hartuko dugu, hor inguruan izango dituelako noski, bere familiako kideak, baina ikusten ez diren beste izaki batzuk bai, eta batzuk laguntzeko prest daudenak eta beste batzuk ez horren beste, horrek guztiak ekarriko diolako kapituluz kapitulu datorren abentura hori, ematen duelako hau probak egin behar dituela aurrera egiteko, emakume bihurtu arte, baina jaiotza horretan ja elementu fantastikoa sartuko zaigu. Bai, jaiotzetik, Txerrenek, Deabruak baituko du neskatila hau, eta Txerrenek asmo batekin baitu du, eta berarekin gelditu dadin, nahi du. Eta Txerren berezi bada, Deabru bada. Deabru honek ere maitasunean sinisten du. Eta maitasuna nahi du eta nahitasuna behar du. Gogoratu, Deabruak nolabait ere jangoikoak erbesteratuketako gizaki badala, eta zeinek esaten du, maitasun bila dago Txerren ere. Eta iruditzen zaion neskatila hori beretzako modukoa dela. Eta Deabru honek badu, honek emango dio idazle arima ume honi, eta nahi duena da, berarekin gelditu dadin, bizi dezatela inoizko maitasun historiorik ederrena, eta gainera idatzi dezala historiori geratu dadin, eta eskaintza polit batekin. Beraz, Deabru hau izatez, bera ere maitasun eskeda bilen izaki bada. Pixka bat, bere deabrutasuna, bere gaiztakari hori kendu diot. Baina, itzuli beharko du umea, nunbait ez dago oso ondo berarekin, eta noski, hortik hasten da mundu fantastiko hori, eta, nolabait izango da, noski, Txerren asarratuko zaio, eta Txerrenek markatutako edo seinalatutako patu horri kontra eginez, bilatu nahi du emakume honek, neskatilak ero emakume, lurrean, bere maitasuna, eta maitasun historio hori idatzi nahi dio merezi duen maitaleari. Baina maitasun, niri gustatzen zait esatean, maitasun historio badala liburu hau. Baina markatuta dagoen patu horren aurka egiteko gaitasun ere izango du, eta gian hori ezberdintasuna onelako ipuin klasikoekin, ez da? Amaiera ez dago idatzita, eta desobedientzia horretarako aukera izango du besteak beste, zelako sorgin kuadrilarekin batzen dan inguruen, esan dugu, bere familiako kideak eta bar, baina apurtxo bet aizpatasun horretan hartzen duenean alduntze hori eta berboie guztiak oso gaur egunekoak dira. Bai, egia da nik ez detalako hitzik erabili ipui batean, baina atzean mezu hori badago, ez? Sorginak izango dira liburu honetan protagonistarentzat laguntzaileak, aizpak, momentu batean sorginek ikusiko dutelako neskadoak kabe horrek laguntza pixka bat dadula, eta beste arrazoi bat ere badago Txerrenek zigor bezala emakume honi neskatila horri izena kendu egingo dio. Eta gure kulturan ere sorginek berez ez dute izen propiorik. Izengabeko emakumeak dira, izen propiorik ez dute. Orduan, sorginek ikusten dute
beren artekoa dela neskati hau. Eta beraiei lagunduko diote denbora guztian, baino lagundu eta probak pasarazi ere bai, nolabait ere zaildu egingo dute eta ikusi nahi duten benetan neskati honek aurrera egiteko gaitasuna, indarra, bizipoza baduen. Ordun, bai, proba bat ez da beste behin eta berriz, eta hori irudikatzen da novelan zehar zirkuloen simboloekin, ez? 10 zirkulo badaude novela honetan, eta heriotza bakoitzeko, zailtasun bakoitzeko zirkulo bat ixten da ez guztiz, eta beste bat irigitzen da, hori dantza irakasle batek erakutsi zidan, eta zirkulo egingo du bere bidea, eta azkenengo zirkuloa katona bera izango da. Hori ere ikasi dugulako, izenik ez duena, ez da existitzen, edo gutxiago maite dugu, gutxiago maite badugu ez dugu zaintzen horren beste, gaur egungo munduan berbetan gabiltz, eta portxuet izenaren garrantzia liburuan bebai, hasieratik, izen hori galduko duelako neskatilak, beste bat izendatuko diotelako eta berarekin ibiliko da. Bueno, azkenien ikusten da, amaiera honorren barruan noski, guztiarekin edo atal guztiekin bakeak egin arte be bai. Bai. Izena galtzearena pixka bat identitate hori galtzea da, ez? Eta gertatzen da, neskatilaren kontestu jakin batean, eskolan, eta horrek badu antzekotasunik gure kulturan, ez? Eskolan izenak nola aldatu diran. Eta ume honi izena aldatzen diotenean, gelditzen da olako zehazgabetasun batean. Eta izena duen guztia da gainera izenak markatzen du. Nik uste dut izenak ez direla, edo niri ala iruditzen zait, ez direla oharkabean jartzen. Izenak bere indarra dute batez ere, izen hori jartzea erabaki zuen personaren intentzioan hori dagolako, ez berez izenak behar da garrantzi bat dutelako, baina bai dagolako intentzio bat, ez. Orduan izena desagertuta, nik esango nuke persona horren seinalea, marka, ezaugarri hori pixka bat ere galdu egiten dela. Eta, bueno, izen hori poliki-poliki joango da novelan zehar agertzen, batzutan ez da agertuko, beste batzutan parentesi arteko gauza horrez ezagun bat, gero beste izen bat hartuko du, eta azkenean jatorrizko izen hori berreskuratuko du, bere izaera osoa berreskuratzeko. Maitasun historia osoa osatu arte, segurazki bere buruarekin, bere burua maitez badugu inor maitatzeko gaitasuna ez dugulako izango, esan duguna, maitasun historia izango da, baina maitasuna geure buruarekiko, eta batez ere idaztarekiko kasu honetan, momentu baten, ikusten duen nien berak, karga asko kendu aldituena, eta idazten azten danien, zenbat gogoeta, idaztetari buruz bai. Bai, hori izan da beste, bueno, hain zuzen ere, nire lehenengo idazketariketak katonan hoiek izan ziren, ez? Idazketa berari buruz. Hemen planteatzen den gaietako bat da adibidez, maitasuna idatzi ote daitekeen, ez? Maitasuna idatzi daitekeen edo maitasuna, baina bueno, hori beste idazle hori gertatzen zaigun gauza da, ez? Gauzak egoera bizitza hitzetan harrapatu nahi, eta ezin nik uste ezinezkoa dela, eta horrela hobez. Eta bai, bueno, idazketa prozesuari buruz hitz egiten da, pixka bat azkenengo partean, eta katona nola idatzi dan ere kontatzen da, eta pixka bat ritual baten parekoa da. Bueno, pixka bat konexio hori, barruko gogo horrekin, bizipen hori nola lortzen da. Bueno, nik adibidez oso ritual zalea naiz, eta nire rituak egiten ditut, eta baina hori da barruko indar bat ateratzeko modu bat, kasi konjuro bat egitea, ez? Eta horri buruz ere hitz egiten da, eta azkenen katona nola osatu da, nola sortu dan kontatzen da. Hori ere oso modu metaforikoan. Hain justu sorginak dira liburu honetan idazketara iristeko lagunduko dioten personak, eta sorginak dira egoia altxatzen danean baladak, ipuiak, abestiak, euskal literaturak daukan altxor izugarri hori ekartzen diotenak eta inspiratzen dutenak eta literaturarekin konektatzen dutenak. Nahi nuke, norbaitek oparitzean niri Olga Torjuken erabili goldea hilen mezuren gainetik. Euskarazko itzulpena egin zuen Amaia Aparauzak, eta entzun ditut gauza on hainitz bai liburuari buruz eta bai itzulpenari buruz. Eta konturatu naiz ez dutala euskal literatura, euskararat
itzulia izan den literatura hainbeste irakurtzen, eta gustatuko litzaidake hori asotzea. Bueno, Humberto Ecoren Arrosaren izena espaldian irakurritakoa, nire kasuan gaztelaniaz irakurritakoa. Eta tira, nik uste novela osoa dela, bai genero aldetikan, hau da, ikuspegi historiko hortaz aparte, badaka bestelako, semiologo zan aldetikan, badauka baita ere bestelako elemento batzuk ez, zera humoreari buruz egiten dituen diskisizioak, eta personaia nola duen egituratuta. Eta baita ere esan behar dago, nahiz da liburutik kanpo egiten dugun, agian izango da, nik sekula irakurri duan liburua eta gero ondorioz pelikula bat ikusitakoan, zaputza hartuz duan pelikula bakarrenetako bat, izan ere gero iruditzen zait nik irakurri nuen eta gero pelikulak, anoren pelikulak irudikatutakoa badala nik irakurritakoaren antzeko zerbait. Sona txikiko liburu handitzat daukat nik Mila Salterainen erresumaren ilun sentia. Beste historia bat, novela historikoan, deskubrimendua, idorokuntza, ahotsak, emakumeak, hizkuntza, gertaerak, Durango aldea Nafarroa zenekoa edo behintzat Nafarroako erresumakoa zenean. Era bat ez ezaguna eta meritu handiko liburua da, merezi du. Anglesa, bazkalordurako gure ondoan lekua egin dizugu. Usolari salda banatzen laguntzen diozunean, erdu guregana. Mendilibarko Mariak, Saiobenteko zerorari. Eta liburuko eskerronen artean sorgin hizkuntzan solasten direnei eskerrona, tatartean dorleta. Ni ere oso eskertuta, Eskerronen atalean, besteak beste, liburua kaleratu aurretik irakurketak egiten, eta iritziak emoten, zelako izaten da, Antxine, norberak idazten duena baten bati erakustie, eta zelako izaten da horleta, maite dugun baten batek honelako zirriborro bat ematen digunien. Bai, egun baten deitu zian Aintxinek, eta esan badauka zerbait, eta nahiko nuke zuk irakurtzea. Aldiro galdetzen nien, eta banabil zehozeta, baina etzian aparteko pistarik ematen. Eta behin ja deitu zian, kontatuko du igual berak nola, baina hori, baimena eskatzen bezala, ezta? Eta niri asko gustatzen jat, lagunek, badaude hor sortzaileak diren lagunak, badakitena asko gustatzen jatela niri zirriborroak irakurtzea. Ez berezikiola nahi dotelako lelena izatea mundu honetan jakingo dauena, zer baizik eta sorkuntza prozesuak gustatzen jate ezagutzea denbora desberdinetan, ez? Eta zirriborro bat nola bihurtu daiteken liburu, aztertzea, beti da polita, ez da? Eta orduare emantzeanean, badago mitologiari buruz, ipuinai buruz, eta zanan, ez mesedez. Ze, hain zaila iruditzen jat hori ondo egitea, bertiko ondia eukin nuela, ze karo, laguna da, eta nola esango diotu hain ez, ez da? Eta hartu nuen eskuartian, eta zieratik eukin hauen irakurketa horretan sentsazioa zehozer oso berezia irakurtzen ari nintzela. Hitz bakoitza bere lekuan, simboloz beteta, oso jartzuna handia inzauen hasieratik nire barruan kontatzen ari zan hori, oso ni sentitzen hauen, oso nire realitateari oso pegatuta bezala, ez? Protagonistaren bilaketa hori oso barrura iritsi zitzaidan, orduan irakurri nauen, holaxe, ia jarraian, eta bukatu nabenean, esan naben, ze izan dau, eta berriro hartu nauen, eta orduan, niretzako ere irakurle moduan bidaia bat izan da liburu hau, eta izaten jarraitzen dau, oraindik ere liburu honek, niretzako. Liburu moduan hartzen dugu nientanok jaunek bide bat dauka, eta eskuar askotatik pasatu da, eta ja irakurtzen gabiltz. Baina zirriborro edanien, Antxine, eta honelako liburu hain berezia, esango dugu, zer egiten da, gorde, erakutsi, segurazki ez talako edondontzat bez, honen hasierako zirriborro hori.
nik beldurra handia neukan momentu horretan lehenengo zirriborro, baino nik uste gehiago zala. Baina banekin ez zegoela guztiz osatua eta guztiz egoki eman da. Orduan, berez niri ere bidean nire ziurgabetasuna ezkutatu dut, liburuak berak ematen zidan plazerarekin, baina banekien momentua iritsiko zela norbait ire guzteko. Hain zuzen, pasartetako batean esaten du, bueno, irakurlea topatuko ote duen beldur da protagonista. Orduan, bueno, egiten den lehenengo kontua da, konfiantzazko eta maite dezun eta maite zaituzten jendearen gana hurbildu. Eta Dorleta jomuan neukan arrazoi askorengatik. Literaturzalea izateaz gain testuak badakit oso ondo irakurtzen ditula eta irakurtzeaz gain badulako alako gaitasun ikaragarri bat, hor nola hobetu, argumentua findu, protagonisteak batzutan eztabaidan jarri, galdera ezinezkoak egin, eta, nik banekin irakurle zorrotza izango zala. Eta, lehenengo izan zen, alako erantzuna jaso nuenean, kriston lasaitasuna, kriston poza, hortik lasaitu nintzen. Eta gero hortik hasi zen lana. Eta lanean, Dorleta paregabea da. Argumentu egin dizkidan 11 galderan ikia erantzuten ez nekin ez, baina txerren ize pasatzen zaio zergatik gertatzen zaio hori, eta nik esaten nuen, ni zer dakit. Ez etziazu horren beste galdera egin. Bera, Ipuy kontalaria, Dorleta, nik uste oso ohituta dagoela personajeak ondo irudikatzen, ondo tajutzen, beren ibilbidea ondo zehatzen, orduan, galdera mordo bat egiten zizkian, eta nik ezinbestean erantzun egin behar izaten ditun. Eta izan da laguntzaile paregabea, sostengatu nau behar izan nauenean, eta beti lan egiteko prest, berrargitalpenean ere lagundu dit, eta beti dago hor, eta ia da pixka bat, bere errua ere badala, hemendik aurrera, nik Ipuiekin liuratuta gelditu nahiz, ez? Dorleta jakintza handia dauka, bai euskal Ipuy tradizionalen inguruan, eta bestelakoetan ere bai, eta hitz egiten dugun bakoitzean Ipuyi buruz hitz egiten du, eta ni atea iriki nuen, eta orain nago pixka bat hor, baina zenbat zer dago hor. Ipuinei buruz hitz egiten gaudelako, programa honetan askotan hitz egiten dugu ipuinari buruz genero moduan, eta idazteko moduan, eleberria ez dana, eta ipuinen bitartez datorrena, narrazioak izango direna, segurazki, orain ipuinei buruz berbetan gabiltzelako ipuin handi bat esan duguna eleberri bihurtuta, eta ipuinen, baliori zerbait kontatzeko, zerbait irakasteko be bai, ipuinarena tradizioa beti danik datorren kontu bat alako, Dorleta, gaur egun ipuin bat zertarako? Zer erakusten dau? Niri pertsonalki nire buruarekin pakiak iten. Ipuinak literatura ere bai orokorrian, niretzako bada mundu hau ulertzeko tresna bat, eta batez ere ipuin tradizionalak simbolismoz beteta dauz, eta irakasgaiez beteta, bidaia bat direlako, bizitza bat da. Protagonista martxan jartzen da, zerbait puskatu dalako bere inguruan, eta ez daukatzera bueltarik, eta ordan aurrera egin behar dago ezinbestez, amaierara iritsi gure bat min badago, ez da. Talde horretatik, liburu hau bada ipuin bat bere horretan, baina ipuin txikitxo askoz elikatuta dago, ez da. Agertzen diren pertsonaia guztiak, izen guztiak, bakoitzak gordetzen du bere historia. Hori da, antxinek hartu dau, ni hasi nintzen, niretzako esan opari bat ere irakurtzen da, hau aipatu dago, eta hau bestia. Ipuin batzuk kontatzen ditu nagolaren barruan, baina betez ere aipamenak egiten dago. Eta azkenean da, ipuin bakoitzak, aipatzen dagoen ipuin horietako bakoitzak daukan simbolismoa hartu dago, historia elikatzeko, historiari kontatzeko ere bai, bere novelari kontatzeko, ez da. Orduan, ipuinek kapa pila bat dituzte, liburu honek dauzkan bezala, eta kapa horietan dauena batzutan ezin dugu ulertu, baina gure barruak badaki zertaz ari dan, barruan zeo zer mugitzen jakulako, ez da. Torranetzako ipuinak kontatzea, ipuinak entzutea ere hori da, norbere buruarekin pakeak egitea, eta barruan daukagun horrekin konektatzea.
Media Lab Tabakaleran dagoen sorkuntzarako espazio irekia da. Hau da, edonorrentzat sortzeko eta arte garaikide eta pentsamendu kritikoa lantzeko ireki dagoen espazio handi bat. Gure helburua, beste toki batzuekin konparatuta agian da, praktikan begia gehiago jartzea. Sorkuntza prozesuak bere hortan hemen errepresentatua egon daitezen, eta horregatik dazkagu eduki teorikoak, dazkagu nolabait informazioa jasotzeko bideak, baina baita ere informazioa norberak uzteko bideak ere. Alderdi praktikori lantzeko, gure jakintza arlo bakoitzean, badakagu bilduma oso espezializatu bat eta oso txukun bat, baina baita ere badazkagu, ez dakit, musika tresnak musikan aritzeko, edo bideopantaiak pelikulak ikusi ere egiteko, edo bideojolasak jolastu ez ezik sortzeko tresneria, jakintza eta baliabide pertsonalak ere, ez? Gure taldea ere zentzu hortan oso anitza da eta zerbitzu bezala ulertua dago. Pentsamendu kritikoa, pentsamendu garaikidea, gure jakintza arloetako bat da, eta hori lantzeko bide desberdina dazkagu, ez? Programa zabal badakagu eta taldeak antolatzen ditugu edo antolatzen dira gogoetak egiteko, bilduman, azpibilduma oso zehatzak dauzkagu ere, ze pentsamendu garaikideak gauza asko hartzen ditu baitan, bilduma oso zehatzak adibidez feminismoei buruzkoak edo artearekin erlazionatuta dauden estetika eta barrei buruzkoak. Egia da, gure bilduman beste batzuekin konparatuta ez dauzkagula adibidez narratiba liburuak, gehienak saiakerak dira, baina tarteka badauzkagu baita ere adibidez bai eleberri grafikoak edo komikiak edo beti ere gai horiekin harremanetan daudenak, ez? Adibidez, hau klasiko bat, Maus, euskaratua gainera, duela ez hainbeste, edo mai jolasak, rol jolasak, olako gauzak ere pentsamendua lantzeko aukera handia ematen dutenak. Arte garaikidea gure lanarlo nagusietako bat da, Tabakalerarena hala delako ere, eta hemen aurkitu ditzazkezun edukiak horren ingurukoak oso zabalak dira, oso anitzak, oso garaikideak, hori da gure target nagusia, nolabait esateko, ez hainbeste arte historia baizik eta oain egiten ari diren gauzak, hemen bertan ere egiten diren gauzak hartzen ditugu, artista egoiliarra dazkagulako, erakusketa dazkagulako, hemendik pasatzen den jendeak ere uzten ditu bere desideratak, eta hemen ere badauzkagu sortzeko bideak, ez? Liburuak ere sortzeko bideak, adibidez, gure arlo kuttunetako bat autoedizioa da, oso gurea delako, norberak egin dezakelako, sorkuntza lantzeko aukera ematen dulako, eta hor ere bilduma oso zabala eta oso polita dakagu. Eta tarteka askotan egiten ditugu horrelako lantegiak liburuskak egiteko, fantzineak egiteko, lantalde pare bat dazkagu ere hortan lanean bere kabuz, eta gero bilduman jasotzen ditugu. Bai hemen egiten direnak, bai erosten ditugunak, bai beste bide batzutatik hartzen ditugunak edo eskuratzen ditugunak. Pasa zaitezte hori ikustea, ze merezi du, inguruan ez daudelako hainbeste bilduma olako. Espazio ireki bezala beti esan izan dugu, Media Lab dela agian Tabakaleraren aterik zabalena. Ze hemen publikoa ez da oso espezifikoa, beste sail batzuek dakatena bezala, erakusketa batea dijoana edo zinera dijoana, gauza zehatz eta konkretu bat egitea dijoa. Hona datorren jendea oso anitza da, adin jatorri, interes, ikasketa maila oso desberdinetakoa, eta guretzat hori suerte bat da ere, oso lan polita delako guztiei behar dutena eskaintzea. Orduan gure aberastasunetako bat da hori bereziki, ez? Publikoaren aniztasuna eta zabaltasuna. Maileguak egiteko aukera dago noski, hemen dagoen ia edozer mailegatu daiteke, eta hori baita ere Media Laben berezitasun bat da, ze liburuak, pelikulak, aldizkariak ez ezik, beste edozein liburutegin bezala, hemen gailuak eta ere mailegatu daitezke.
antzeko baldintza batzuetan gainera. Hau da, liburu zehatz bat etxean zertan eduki ez dezun bezala, agian argazki kamera bat edo portatil bat edo behar dezu gauza zehatz bat egiteko eta ez daukazu aukerarik etxean edukitzeko, ez? Hemen maileguan uzten ditugu olako gailuak ere, bideokonsola bat, ez dakit. Olako gauzak, ulertzen degulako, liburuak bezain besteko balioa dakatela herritarrarentzat eta erabilgarri baldin badira hemen zergatik ez etxera eraman, ez? Esan dugu lehen, ipuinak deseraikitzeko be bai, ipuin klasikoek ekarri diguten guztia, generoaren ikuspuntutik esate baterako, protagonista eskara izan askotan, emakumeok eta izan gara nien zer erakusteko izan da, eta bestelako proposamen bata eskuartan daukaguna. Bai, baina existitu izan dira beti olakoak gertatzen dena da, egin diena ezkutatu egin direla, ezta? Ez ditugu ikusi, ez dizkigute erakutsi, baina egon dira, ezta? Eta orduan, horrelako ariketak egitea polita da, hori berreskuratu eta hor dauen simbolismoa berreskuratu. Eta, bueno, ipuin honetako sorginak, maitagarriak, ez? Akaberabakoak, orduan, egon badaude, kontua da ezagutu behar ditugula, eta orduan jakinen behar da baita ere, eta horretarako jarri behar gara, aztertzen, eta ikusten, irakurtzen, eta... Zer eskatu irakurleari, momentu baten, esaten duelako, idazten ari den idazle horrek, irakurlerik izangote du honek, ezta? Irakurle moduan iruditzen zaidalako pazientzia beharko dugula, lan egiteko gogoa beharko dugula liburuaren aurrien, denporaz hartu beharreko liburu bat izango dela, irakurlean pentsatuzu, Antxine, irakurleari zer eskatu liburuaren aurrien? Zer eskatu ez dakit, badakit gauza guztiak eskatzen ditula. Nik eskatuko nioke momenturen batean esan dut, ez? Esperientzia bada, esperientzia gaur egun gauza guztietarako erabiltzen da, baina ez da behar bada arrazoiarekin zuzenean ulertu dezakezun testu bat, dana arrazoitik kanpo gertatzen direlako, ez? Orduan, ez dakit, esango nuke pixka bat zentzumenak irikitzeko, belarria batez ere, bihotza ere irikitzeko, eta ia topatzen duen irakurleak niri ere kostatu zait batzutan, nire ariketa zailaena izan zen hasieran magiatik ez jaistea, porque, magiara pixka batez, txoriak bezala egaldatzen ditzen, baina halako batean ez nekin nola jarraitu eta polast egiten nuen, behera berriz, ez, berunak bezala. Eta lagun batek esan zian, ez, segi hor, eta hori ere izan zen pixka bat idazten jarraitzeko. Eta nik uste, irakurleak, kasu honetan, idazleari konfiantza pixka bat egin beharko dio, eta bere burua utzi, ez. Behar bada zailtasunik handiena hor egon daiteke, ez? Magia horretan sartu eta bere gustatzen bazaio, eroso sentitzen bada, bestakit territorio lurralde berri bat aurkitzen badu, nik aurkitu duten bezala eta horrek gustatzen bazaio, erakartzen badu, pues hor segi. Ez dut uste hitzak eta eragozpena dira, nik hitz mordoa ikasi behar izan ditut liburu hau egiteko, eta horretan datza idazketa eta irakurketa ere bai. Beraz, konfiantza pixka bat testuan, eta batez ere, esperientzia berri bat, beste testu batzui gertatu zaien bezala, bizi nahi izatea, eta, nik ireki dedan ate hori, beraientzat erakargarria baldin bada, utzi pixka bat euren burua. Hizkuntzalari baten eta ingeniari informatiko baten bikote harremanen gainbehera aztertzen ditu egileak. Hizkuntza eta botere harremanen gatazkak agerian jarriz. Bizi ditugun egun ilunei buruzko gogoeta poetikoa. 2024an gaztelaniazko Euskadi Literatur Saria irabazi zuen, Felipe Juaristi idazle eta poetak ekarri du euskarara. Sara Gaztetxoak bizitzan aurrera egin beharko du gurasoen laguntzarik gabe. Trebea da jendea engainatzen, dena kontra jarriko zaion arte behintzat. Esaera zaharrak dio izena duen guztia da, eta gure aurrekoak ibili ziren hitzez hitz mundu berri bat eraikitzen,
izaki bizidun guztiak, bizigabeak eta irudimenak sortutakoak izendatzen. Idazleak hori bera egiten du, idazleak gure aurrekoak bezala, sinisten duelako hitzaren magian eta hitzaren adurrean. Idazleak bilatzen du hitz egokia, egiazkoa eta albada ederra. Eta albada konjuro horrekin egiten du zoriona ekarri eta zoritxarra usatu. Hitza hartzen duten guztiendako uste dut aholku on badala hitza egoki eta egiaz erabiltzea, eta gaizki esaleak, gezurtiak eta hitzan bitartez besteak gutxiesten eta irentzen dituztenentzat gogoraraziko nieke gure sehaska kanta batek esaten duena. Isilik egoteak zenbat balio duena.